Heldu da, ostirala, bai, aktualitatea hori ere bada, atxeden pixka bat, asteburua, inauteriak, zer gehiago? Ei, sí! Así, clink, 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 clink. Argazki ederrak gutxi dizkigu, Siberia eta Gasteizek ote dute kidetza hori, ez dakigu, baina temperatura hotzek argazki eta irudi ederrak gutxi dizkigute hori bai, ondo berokia hartuta eta espero dugu inork irristein ez izana, guretzako bintzat, irudi hauek ederrak izan direlako. Irudi horiek eta bestelakoak gaur San Blasak hainbat tokitan ospakizun, nondik dator baina hau guztia? Minutu batean azalduko dizugu. Abadiño San Blaseta, abadiño San Blaseta, aineska zarra bentaneta, eska zarra bentaneta, ainuti zarra kekaineta, nuti zarra kekaineta, aineska zarra bentaneta. Hor txarrana da, erroi bat agunde zer ambiente da, betira erlojoi da bastik horretzen tapuak. Eta aktualitateari helduta, goazen Ipar Euskal Herrira eta haratago ere bai, Paris aldean Errepublikan, senatuan behintzat izpide badute. Haurdunaldia eteteko eskubidea aitortzeko urrats berri bat konstituzioan sartzeko, oraindik ere konstituzioan sartzeke dauden oinarrizko eskubideak. Emakumeok oraindik ere haurdunaldia eteteko edota guri dagozkigun hainbat erabaki gauzatzeko salbuespen legeak dira baliatu barritugunak.
zinema eta film laburrei dagokienean berriz, Uezi zinema alorretik, hauxe aste honetako freskoena. Zinema Euskal Film laburren jaialdiaren 16. edizio ospatu berri da 3 sail lehiakorrekin. Sail ofiziala, bideoklip saila eta ikasle saila. 94 ikusentzunezko jaso dituzte orotara, baina 32 izan dira finalera pasa direnak, 10 sail ofizialera, 10 ikasle sailera eta 12 bideoklip sailera. Sari banaketarako gunea Aretxabaletako Zaraia areto aukeratu dute, Euskal Herriko zinema sortzaileen plaza bilakatuz. Atmosferan ilusioa, urduritasuna eta jakimina antzeman dira hautatuen artean. Eta iritsi da sarituak nortzu diren jakiteko garaia. 16. edizioko Zinema sariko irabazlea Maider Oleaga bilbotarraren Irrits filma da. Sail ofizialarekin jarraituz Bertigo sariaren garaia David Gonzalezen Siempre Lunes filma da. Senior epaimaiaren saria Kuerdas pelikula Estibaliz Urresola Solagurenena eta ikusleen saria Ana Lambarri Teiaetxeren 36 filmak jaso du. Bideoklip sailean berriz, bideoklip honenaren saria Nitia Lopezen Koyote eta Txiko Tornado Bizdun Kondor eta Ñora Alakran lanak jaso du. Euskarazko bideoklip honenean Nornez ni zein zarazu Flavio Banterlaren bideoklipa izan da garaie, eta sail honetako ikusleen saria Iñaki Tena eta Claudia Molinaren Koko Oljik irabazi du. Azkenik ikasle lan honenaren saria Gerardo Tomeren estampadok jaso du. Munsaria berriz Javier Elizalderen Mitxoletak, Mundukide saria Beñat Goia eta Iraia Irazustaren Nahar lanak eta ikasle saieko ikusleen sarian Marina Pero Sanzen Muskil izan da garaie. Araba berriz, pentsatuko duzu zelako matraka aste honetan gauza garrantzitsua delako kuadrilen arteko lehia, eta zer esanik ez, bertsoa aitzakia hartuta, non? Eta geure Araba Euskaldunean ahaztu egiten zaigula askotan, edo eta ez diogula behar bezalako garrantzia ematen, aitortu edo, akaso ezagutzen hasi beharko genuke hasteko eta behin Araba askok? Hemen duzu aitzakia. Zinema Euskal Film laburren jaialdiaren 16. edizio. Mazapista zaigaro zuen bukaterako. Hori ez izango gure kalterako. Aurrera beharrezko ikusten zen bertso eskola kohesionatzeko, bertso eskolei indarra emateko zerbait sortzea, eta aurrikatera zen koloriarteko ideia hori, horren jaioak ez diren bertsolariak, horren arikoak ez diren bertsolariak, jartzaileak, epaiak animatzen ditugun, bertsozaleak ere bai, animatzen ditugun talde batean parte hartzera, eta taldea bera da saio bat antolatzen duena, eta horrek indartu dute ditu parte hartzaileak, eta asmoa da horrekin bertso eskolek ere indarra dezaten ez, eta funtzionatu duenez, urte zute udara egiten, ematen dizio, eta pandemia tarteko apurtxo bat jeitxiera eduki zuen, baina beharrezkoa da, eta bi urtean behin egiten jarraitzen dugu, funtzionatzen duelako, indarra ematen duelako elkarteari eta bertso eskolek. eta ez joan atzera, guapoa dugula gaurko egoera. Venga, segi guztiok atzetik aurre, eroniko. Liga horiek, lekuan norte antolatuko duen liga herri ezberdinak egiten dira, Gasteizen, Arbaizan, Agurainen, Aramaixon, ez da, danak buruz ez dakizkita, hainbat liga dira. Gero hiru finalerdi eta finala izango da. Finalerdiak izango dira Bastidan, Agurainen eta Murdian, eta finala Laudion joko dugu.
egunotan bestalde, Arrasateko leze txiki albiste izan dugu, besteak beste txikitu egin dutelako. Baina ezue, leze txikin zein da gordeta dagoen ondarea, diotenez, aspaldiko kontuak daude bertan, batzuk oraindik bertan direnak, jakineko genuke, labur, minutu batean. Urte asko pasatu ditu lurrak gizakiarik gabe. Lehen gizakia agertu zela 3 milioi urte baino ez dira igaro. Pentsal, lurra duela 4,5 milioi urte sortu zela. Historian zehar gizakiaren evoluzioa ezagutzeko aztarna oparoak gordetzen dituzte gure leize eta aztarnategiek. Arrasateko leze txikin esaterako, Euskal Herrian bizi izan ziren 3 giza espezieen aztarnak aurkitu dira, beste hainbat animalia desagertuekin batera. Heidelbergia, Neandertala eta Kromañoia. Horrekin leze txiki, Iberiar penintsulako aztarnategirik aberatsena dela esan genezake. Leze txikiko aztarnategia zerbaitegatik bada garrantzitsu, hori da Euskal Herriko giza aztarnarik zaharrenak aurkitu direlako bertan. Orain dela 150.000 urtekoak. Ederkin. Eta orduan, zer da gertatu dena zein dagoera, udan erbeo, konta eguzu. Abiadura handiko trenak Euskal Herriko giza aztarna zaharrenak eta Pleistozenoko fauna aztarnak dituen leze txikiko bazuloa berrendu du. Arrasateko leze txikia itzulora sartzeko ohiko pasabidea harrez estalita aurkitu dute eta barrualdea zulatuta. Tunela pasatzen da leze txiki barrutik. Duela 2 urte hartu ziren leze txikiko bazulo barruko ohiko bide bat etenda zegoela. Barreneko galerietarako bidea berriki eroritako harrian estalita zegoela. Leze txikiren lagunak Arrasateko eta inguruetako espeleologia zalen taldea jakinarazi du garai hartan ia egunero izaten zirela leherketak HTaren obretan, eta horiek sortutako dardarek eragindako lur-jausi izan zitekeela leze txikiko bazulo barruko ohiko bidea etenda egotaren arrazoia. Bada urte hasieran beste bide batetik barnealdeko galerietara iristea lortu zuten, eta izugarrizko kareharri eta lur-jausiarekin egin zuten topo, azpiko galeria guztiz estaltzen zuena. Orduan konturatu ziren abiadura handiko trenaren tunela leze txiki barruan egin dutela, aitzula zulatuz. Espeleologoek gogor salatute gertatutakoa, Euskal Herriko historia aurreko aztarnategirik garrantzitsuenetakoa leze txiki, gizakiaren aztarnari zaharrak aurkitu dira bertan. Eta espeleologoek iritzi diote leze txiki modu horretan suntsitzea onartezina dela, Arrasateko eta Euskal Herriko ondare arkeologiko garrantzitsua izan da. Hain justu Eusko Jaurlaritzaren dekretuaren arabera leze txikiko bat babes ingurunean aurkitzen da. Dekretuak berak dio leze txikiren muga batzuk norainokoak jakiterik ez dagoenez, alboko ingurune endokastikoa ere babestu nahi dela. Testuinguru horretan ez da Debagoienako baiaran abiadura handiko trenaren horrek kalteak eragiten dituzten lehenengo aldia. Aurrerago ere iturburuak agur zirela jakin zen, errekak loitu eta kutsatu edota lur-jausien ondorioz errepidetan ere kalteak izan ziren. Kirol kontuak, Laudio bazenekiten, hokeian erreferentzia zela, neronentzako, albiste berria da hau, eta Arabako lantaldeak hauxe ekarri duguna. Beste 8 partidu larun batean eta azken biak igandean. Jokalari internazionalak etorriko dira, bai 21 urte berakoak, bai goi mailakoak.
Albiston gehiago, kopako euskal derbia bikoitza izango baita. Ez da gizonezkoena izango soilik baliabide, arreta eta edapenari dagokionean maila berean egongo ez bagara ere. Osasuna eta atletik eta osasuna zein baino zein, baina esandakoa bikoitza izango da euskal derbi hau. Eta teide aldetik berriz, aste honetan aipagai izan duguna, Afrikako teide, Oiana Kortazar euskal mendizalearentzako honezkero garaitutako erronka baita. Sí. Inauteriak albiste aste honetan zalantzari gabe zubietan, Iturenen, Aurtitzen, Zunbilan. Aquí el menú clásico es chistorra, cingarra, solomo, la triple Z. Eta kontu serioagoi helduaz, Ondarroako horma irudiak mundu mailako ranking horretan toki hartu du. Emakume saregileak protagonista izan da gainera. Kaleko artea Ondarroan eta Donostiako Egia auzoko tabakalera fabrika eraberrituan berriz, Ebil Ai. Donostiako tabakalerak Ebil Ai erakusketarekin hasi du 2023 denboraldia. Optikaren eta balistikaren historiaren ikuspegi kritikoak planteatzen du, eta jatorri ezberdinetako 10 artista garaikide baino gehiagoren obrak ditu ikusgai. Erakusketaren oinarria inoiz neutrala ez den begiradari eta balistikari buruzko azterketa bada, eta aurrerapen teknologikoek optikaren aurrerakada ekartzeaz gain armamentuaren garapenean ere baduten eraginari buruzko azterketa kritikoa jorratzen du. Ildo horretan hainbat kontzeptu lantzen dira erakusketan, hala nola subjektibotasuna eta alteritatea, proiekzioa eta ikusgaitasuna, gardentasuna eta opakutasuna, baita kontzeptu horiek politikaren arloan dituzten ondorioak, besteak beste arraza eta generoa. Proiektuaren komisario lanak Ana Teixeira Pintok eta Oier Etxeberriak egin dituzte, Reina Sofia Arte Zentroa Museo Nazionalarekin lankidetzan. Eta adi, ekainera arte ateak zabalek izango ditu Ebil Ai erakusketak.
Hori beraz, Donostiako egia auzo eder eta jatorrean, eta Gasteizko Jimila zen berriz, ordu honetan, valentziarrak, artomutikoak, ezagutzen dituzue? No me sabe igual, se acabó mi juventud, mi estado del bienestar. Y el operario, la soñadora, y el militante revolucionario. Pero uno ya se cansa de luchar en balde, cantando letras antiguas que aún siguen vigentes. Un pilar fundamental de nuestra lucha. De ti me gustaban más tus purgas que tus curvas. Por la que transitó y fueron todo mofas, por las libres y las golfas, el migrante y el mantero. Pero no quiero cantar a la necesidad, quiero que no falte el pan, quiero dejar de sufrir. Pero todos se jode al no seguir juntos, abrimos la puerta del burgués y del corrupto. Por la que cambia los pañales a tu abuelo y por 2 duros se deja la piel por el peón de fábrica. Que no lo esquivan tertulianos de medios privados, suya ideología es la del amo y el poner la mano. Que aunque ellos ejerzan la violencia de Estado, nos quitaron todo hasta el miedo a sus disparos. Asteburuko kultura agendaren zertzelada batzuk besterik ez dira hauek, baina badakizu, zuzeneko musikaren berri izateko musikazuzenean.eusen sartu eta bertan duzuela asteburu osoko egitaraua luze eta zabal bertaratzeko gonbitea, beraz. Kontsumitu musika euskaraz edota Euskal Herrian ekoitzia edo Euskal Herriko zuzeneko emanaldiak eta gehiago luzatuko ez naizenez. Bukatzeko gaur Eldrogaz. Eta zergatik gaur Donostian Eldrogaz. Honekin agur esango dizuegu, mitikoa da noski, baina eraberritzen badakiena eta bere bizitzako azken txampari txinpartak atera nahi dizkiona, berak hala esan da. Ez dugu guk esaten. Besterik ez, asteren amaierara heldu gara, agurtzea tokatzen zaigu, akizu hemen izango dituzuela egunero, kolpez kolpe, albistegia, azidoa eta bestelako kontuekin noski baiet. Aplikazio bidez eta plataforma guztietan, kolpez kolpe, harrakatu eta bertan izango gaituzue. Eskerrik asko horbestan heldean izateagatik, asteburu ona izan, astelen arte. Cada mañana es una nueva sirena que llama de urgencia al grito de buscar el sitio en la cola de los pasos perdidos, a buscar esa manera de sobrevolar. Los obstáculos que alargan el camino, todas las entradas que se cierran en tu pecho, todos los besos convertidos en ladridos, todo ese frío que se mete en mis huesos. Apoyarse en el aire es buena forma de caer. Apoyarse en el aire es un guiño difícil de entender. Cada mañana es una nueva sirena que llama de urgencia al grito de buscar el sitio en la cola de los pasos perdidos, a buscar esa manera de sobrevolar todos los obstáculos que alargan el camino, todas las entradas que se cierran en tu pecho, todos los besos convertidos en ladridos, todo ese frío. Apoyarse en el aire es buena forma de caer. Apoyarse en el aire es
follarse.